soltura, mikrofonuan sartu da, ta eman ditu eskerrak, ta berpiztu bazterrak, eta hor dago ageda, Extremadura tarpera, ematen du nere abuela, mintzo da bera bezela, eta gogoratu naiz, hori gertatzen zain maiz, bestea berriz siria, ez digu sartu siria, erakutsi agiria, eta esan du egia, alabak euskeratik, edaten iturritik, euskeraz mintzo dira, mungiara begira, Alemaniarra bestea, hori ere ez da albistea, ez du aurpegi tristea, da alta eta gaztea, noski da Alemaniarra, gainera mengo bakarra, bazorionak zuri, zuzera gure zubi, eta gero Argentina, asmatu deta lastima, ni badauka memoria, ez nago hain eroria, Argentinatik pozik, futbola izan ezik, zer esaten du Mesik, ez aldaki euskeraz, ikas dezala beraz, ta zu berriz Salamanka, baldin ez badet sartu hanka, ta zer duzu hor barruan, zerbait badator munduan, hori ere euskalduna, ta guztien laguna, ongi etorri da dila neska edo mutila. Eta zu nundik zatoz ba, Marruekos, Marruekos gora, ta egin degu aproba, ta Marruekos ekolora, euskeraz bai ederto, ilanik baino beto. Zu nundik etorri zara, Venezuelakoa da, polita da Venezuela, deno dakigun bezela, Karibea ere badauka, hemen eurita txinparta, da oso desberdina, antzerua urdina, hemen grisa jakina. Eta Nikarauatikan, neskatila bat praktikan, gure hizkuntza duen kinkan, eta mengo dinamikan, hau da etorkizuna, hemen da maitasuna, kulturen batasuna, bakoitzak nortasuna, ta euskeraz erantzuna, zuentzat zen basari, merezituenari, zuek gure opari bilakatuta adi, den hori mila esker, hau bukatzen da laister, ze hizkuntzaren krisi, hauet dira notizi, agurta euskeraz bizi.